Kutxabank hauzian ez, Kutxabankeko presidente hoia Mario Fernández, eta Mikel Cabezes inputatzeko eskatu dio fiskalak gaur epaileari, eta esan dezagun, azken kapitula dela afera honetan, gaur goizean Euskal Herria Bilduk Eusko Legebiltzarrean ikerketa batzordea eskatu duelarik gainera parlamentuko mailan, eta honek tramitera onartu, hilabete barru eztabaidatuko da parlamentuan ikerketa batzorde hori martxan jarriko duten, edo ez. Ze iruditzen zaizue kontu honen azkeneko puntu hau, fiskalak epaileari eskatutakoa, edo zer hausnarketa sortzen dizue? Ni lehenengo impresio orokor moduan, ezin detu gauzak gertatzen ari dian bezala, niri lehenengo buruatze galdera bat. Hainbesteko boterea daukan, edo zeukan, lehengo Kutxabankeko presidenteak, Mario Fernándezek, ze ematen dunez, berak egin du dena. Eta niri hori da buruatzaidan lehenengo galdera. Eta horrela baldin bada, benetan, uste zaio hainbesteko boterea pertsona bati? Osea, galdera bi modutara egin nahi dut. Esan nahi detena da, hala ere bera oso ausarta ikusi dut, egin ditun deklarazio guztietan, eta horren atzean gero sortu diran tirabirak dena dira erantzukizuna gainetik entzeko tirabirak. Horreaino bakarrik ez dut inorrentzun esaten, benetan nola tratatu beharko litzateken, terrorismoaren ondorioz, nolabait, kanpo edo gelditu diran pertsona Cabezesen kasua, ze hori jarri da arrazoi bezala, eta uste dut aitzakia handia dela. Estatu mailako arazo bat, pentsatzen dut konpontzeko beste bide formalago eta legalagoak egon beharko liratekelako. Eta ez olako idatzi gabeko legeen bidez, hori da bat. Eta, ez dut ere inorrentzun esaten, dena da zeinek esan dut eta zeinek ez duen esan, baina benetan hori da hain axalian gelditu behar du gai honek? Eta hainbesteko botera dauka Mario Fernándezek, niretzako nik hor ez dut ulertzen. Nik uste dut, lehenik gauza diferente asko daude historia guzti honetan, ez? Baina lehenik eta behin badago gauza bat, nik uste dut onartu ezin daitekeena. Eta da, Kutxabankeko presidentea zenak, hain zuzen ere, Alderdi Popularreko basagoitik kasu hartan, eta Alderdi Sozialistaren eskariaren bitartez, Cabezes jaunari ordainik gabeko, lanik gabeko ordain bat egitea ez dakitzea itzakipean. Nik uste dut hori horrela izan balin bada, gauza irregular bada, gaizki eginda dago, eta nik uste dut gaitzespen guztia merezi duela edozeinen aldetik. Hori da gauza bat. Beste bada, bizi gara kontestu oso berezian, eta momentu honetan korrupzio gai bezala, agenda politikoan indarra handia duen gai bilakatu da, hauteskundeak gertu dauzkagu, eta orduan inorkeztu nahi bere burua gai horrekin identifikatua ikustea. Eta hor iruditzen zait, gauzak argitu egin behar direla, nork hartu zuen erabaki hori, nork egin zuen hori egiteko eskaria, eta horrek ze ondorio izan ditu. Ez zait iruditzen, alperrikako elektoralismo ere egin behar denik gai horrekin, ze horrek besteak beste uste dut kalte egiten diola. Edozein prozesu elektorali, baina kalte egiten dio baita ere Kutxabanki. Eta Kutxabankek ez du hori merezi, gainera nik uste dut ondo kudeatutako erakunde bat izan dela, baita Mario Fernandezen partetik ere, herritarren baitan konfiantza handia duen erakundea da, eta horrelako gauzak ez dioten mesederik egiten. Eta gero dago ikerketa batzordearena. Eta edozeinek daki ikerketa batzordeak zertarako sortzen diren legebiltzarretan. Berdin zait, edozein legebiltzar izan da ere. Hor atzetik ez dago hain zuzen ere gaia argitzea, baizik eta atzetik dagoena da gai hau hauteskundeetarako erabiltzea, ez? Eta nik uste dut hori evidentzia bat dela, eta hor ez zait iruditzen ezer onik aterako denik edo ezer berririk aterako denik. Einaut eta guzti. Bai, nik nahiko garbi daukat Kutxabankei dagoeneko kalte egin zaiola eta ez gaia elektoralki erabiltzeagatik hori ikuskizun dago horrendik baizik eta
azken hilabete hauetan bizi dugun prozesu honengatik, prozesu honek eman duen fruitu usteletako bat hauxe izan da. Honen atzean zer dago? Honen atzean dago kaso konkreto honetaz ari naiz. Alderdien arteko mugimendu bereziak eta elkarren arteko konponketatxo xelebreak. Gutxienez, 3 alderdi eta zuzen ere bankarizazioa eta fundazio bankarioen kontua bultzatu duten 3 alderdiak izan dira eta ordezkaritza dukaten 3 alderdiak dira, naiz eta individualki joan, ordezkaritza politiko modura banatu dira patronatuetan. Eta iruditzen zait momentu honetan, eta gainera arriskua handia dagoenean, banko zentraletik, Espainiako banko zentraletik, erregulatzaileak berak esatekoa, zer demuntra bilkizu hemen, hau txapuza bada, eta akzio guztiak privatizatu edo, ez dakizen bat akzio privatizatu. Mehatxu hori mai gainean dago. Orduan, ez gera distraitu behar. Funtsean, eta muinean dagona da, batetikan, borondate erosketaren mamu bat, atzean, prozesu oso berezi baten ondoren, bihurtu dianak, kutsak, denonak zianak, gauza estraño bat bihurtu dianak, eta fundazio bankario bihurtu dianak. Fundazio bankarioak kontuan izan behar dugu dirala akzioen, traspasorako akzioak pribatu bihurtzeko tresna bat, eta momentu honetan, hori gertatuko espaldin bada ere, Urkulluk bere garaian duela hilabete gutxi esan zuen bezala, hori gertatuko ez dela esan baldin badute ere, erregulatzailea, hau da, Espainiako Banku Zentrala etorri daiteke eta esan dezake. Ez, zuek 3 banku zerate, daukazute ez da egizen bat, inbardezue provisionatu kopuru inasunibile bat, eta orduan akzioak saltzera. Horren aurrean, egin behar dena da, figura horretatik ies egin. Banku fundazioetatik ies egin. Eta ies egin behar da, eta horretarako Gipuzkoako Foru Aldundiak eman zuen aukera badago, ez da guk planteatu dugun aukera, guk kreditu kooperatibak, Europan hain ugaria diran kreditu kooperatiben kasu hori badukagu, baina lehen egin beharreko mugimentu bat dela iruditzen zaigu. Eta momentu honetan ari gera distraitzen detaile horietan. Oso itxusiak dianak eta beste prozesu guztiaren ondorio dian detaileak dira, baina funtsezkoa momentu honetan da, Euskal Kutxa ziranak eta gaur egun izan daitezkenak, kontrol publiko eta soziala izango duen entidade finantziero bat salbatzea. Netzako barkatu bai, nire ustez hori ni ez dago bat esaten denarekin. Gauza bada, kutxen fusioak eta bankarizazioak eraman duten prozesua, eta horren inguruko eztabaida bat egon daiteke, desde luego, Gipuzkoako Foru Aldundiak bere garaian planteatu zuena legez kanpo zegoen, eta beraz, etzen planteable ere, ezker abertzaleak bere posizioa planteatu du, nik uste dut hori errealitatetik kanpo dagoela, eta beste bat da, hain zuzen ere, jokabide ilizito bat. Eta jokabide ilizito hori da hain zuzen ere, momentu honetan sanzionatzen dena. Eta hortik haratago espekulatu daiteke borondateak erosten ari ziren edo zer egiten ari ziren. Baina horik iritziaren mailan geratzen diren gauzak da. Kontua da, errealitatek jakin bat gertatu dela eta ona dela Kutxabankentzat errealitate hori argitzea eta hortik aurrerakoak beste eztabaida batean kokatzen dira. Ez zan legez kanpokoaz izan ere Kutxabanken bertan egon zan informeak berak aukera hori ematen zuen eta xehetasun batzuk gehiago findu beharra bakarrikan aipatzen zuen aukera modura. Edo nola ere, barkatu eguzki, bakarrikan aipatzeagatik. Argitu egin barran zerbait da, baina gauza hauek gertatu dira oso testu inguru berezian. Eta daude, eta ez da kasualidadea, nahastuta patronatuetan dauden 3 alderdiak. Eta zergatik gertatu dan, bata eta bestearen egoa dan, edo alderdien arteko konponketak bakoitzak espero zuen ez zula eman, eskuetatik joan dan zerbait da. Momentu honetan daukagu konpondu beharreko txapuza izugarri bat. Eta konpondu beharreko txapuza izugarri hau, erantzukizunak topatzeaz aparte, bada baita ere, daukagun forma juridiko inestable hau, konpontzea jarraitzeko Kutxabank izaten Euskal Herriko banku bat. Eta Euskaldunok kontrolatzen dugun banku bat. Hori horrela da, orain. Oso esanguratsua da, ikustea, informazioari nok filtratu zuen eta nok edatu zuen. Kutxabank bera izan zen. Alegia, ze interes eukidezake entidade bankario batek horrelako informazio bat ateratzeko, jakinda izugarrizko jartzu mediatiko duela, gainera kanpaina elektorala fasean gaude, horre gainera prozedura judizial batean hortara ereman dezakela, horrek eukiko duen inpakto negatiboarekin, bai patronatuan, bai entidade bankarioan eta bar. Orduan hori ere ikusi behar da. Eta bat nator, aipatu duzunarekin, alegia badago testuinguru bat, eta gogoratu behar da ere, Mario Fernández gaur egun, bai, inputatuta dagona,
berak dimititu egin zuela, eta dimititu egin zuen, bultzatu egin zutelako dimisiorako, eta horrek erakusten zuen Kutxabanken baitan desadostasunak zeudela. Daude bi joera nagusi, bata zeinek dioen, azken finean, fondo propioak areagotu inbar direla, eta hori zen Mario Fernandezek bera maila batean zeukana, eta bestea da errentabilitatea haunditu egin behar dela. Eta hori da presidente berriak ordezkatzen duena. Orduan, horrek ikusten da, Kutxabanken baitan ere badaudela estrategia eta ikuspegi diferenteak horren arabera. Gero, kasua, aipatzen badugu kasu konkretu hau, argi dagona da, pertsona hori, eskaina, bi delitu egon daitezke. Baina bilatzea hain zuzen ere, eman den bankarizazio prozesua eta gertatu denaren arteko lotura, iruditzen zait ez dela justiziazkoa da, argumentu politiko bat mai gainean erabiltzea, hain zuzen ere, eraman den prozesua bertan bera botatzeko, eta hori zait justua iruditzen. Utzi bukatzen, ez noen bukatu. Kasu konkreto hori ikusten dugularik, argudioa izan da, PSOEko pertsona horrek ardura politikoak zituela eta kokapen bat aurkitu behar zitzaiola. Galdera da, zenbat daude bere kasuan daudenak? Bai Kutxabanken eta bai beste entidade bankarioetan eta baita beste enpresa publikoetan. Eta biktima guztiak maila berean jartzen dira? Ala, soilek dira etako biktimak edo etako biktima potentzialak zeinek jaso ditzazketen horrelako onurak edo abantailak. Alegia, Estatuaren edo Guardia Zibilaren biktimak direnak ere jasotzen dituzte horrelako abantailak, horri iruditzen zait, badudela ikuspegi eta joera oso diferenteak. Orduan, zuk bereiztu dituzu bi problematikak eta modu diferentean landu daitezke. Orain, ez da kasualidadea eta ez da ingenua ere izan behar, pentsatzea gaur egungo testu inguruan zergatik momentu horretan informazio hori filtratu egiten den, pertsona determinatu baten arabera, eta horren bidez zer nolako ondorioak lortu nahi diren. Zer, argi dagona da, hor badagola debate bat Espainiako Banku Zentralean, Espainiako Banku Zentralean eskatu nahi dizkio Kutxabanki izugarrizko reserbak, momentu honetan ez dauka posibilidaderik reserba horiek edukitzeko, eta orduan ondorioa zen izango da, bazkenean Kutxabankek bere kapitala ireki beharko lukela, eta mantendu beharko lituzkela akzioen 130%. Mario Fernandezek hori esan zuen dimititu, baino lehenago. Orduan, hor badaude lotura batzuk nahiko esanguratsuak direnak. Galder? Bueno, ni honi buruz, Kutxabanki buruz, orain entzun dudana ikusita, hitz egin du borondate erosketei buruz. Zuk hitz egin duzu terrorismoaren biktimei buruz. Xabierrek esan du, Xabierrekin ia erabat ados nengoen, baina hasi da siglekin EAJ, PSOE, PP, bueno, EAJ ez du aipatu, ez da gizerati, baina EAJ, PSOE, PP sigla baile horrekin. Ni hori bai uste dut dala elektoralismoa egitea eta alderdik ere egitea asunto honekin. Ni pentsatzen dut, kasu honetan, legebiltzarrean egingo den batzordea, edo egin daiteken batzordea, ezer gutxirako balioko duela, Xabierrek esan duenagatik. Azkenean, legebiltzarreko batzordeetan, konklusioak eta ondorioak politikoki adosten direlako, eta orduan ezer gutxirako balioko duela uste dut. Eta azkenean, ikusi behar duguna, eta horrekin kontuan hartu behar ditugun ondorioak izango dira fiskaltzaren eta epaileek ikusten dituzten kontuak, ez? Haien erabakiak ikusi eta besterik ez. Terrorismoen biktimen asuntua ez dut ulertzen orain ona ekartzea asunto honekin. Edo borondateen salerosketa, bueno, hori zen zegoen struktura eta agian batzuk horretarako erabiltzen zuten, baina eske zer ikusia dauka honetarako? Ez, bueno, ez dakit zegoen struktura ez, hor badago gutxienez kasu bat, inkompatiblea zana zergatikan, inkompatibilidade horiek zedo zergatik ezarrezian. Ezarrezian ez interferitzeko interes personalek entidadearen interesarengan. Kasu honetan, argi dago persona bat egondala eta interferitu dula bere interes personalak erakundearen bilakaerarengan. Eta hori, erakundearen erabakia anulatzeko lain izan daiteke. Oso gauza grabe eta zitzaitzen ari dira. Eta gero, hori gainera, ekartzen balen badugu gure testu ingurura, eta nola, esate baterako, Gipuzkoaren kasuan, Gipuzkoako Kutxaren kasuan, nola egon diren irregulartasunak hor utziko dugu, ez dugu esango anulatzekoak diran edo ez, hori epaileen esku edo epaileek esan marko lukete. Baina, prozesua
eta banku bihurtzeko erabaki, banku fundazio bihurtzeko erabaki esate baterako nola gertatu zen ikusita, nola kanporatu ziren batzuk, nola beste batzuk ez ziren aintzat hartu, nola lehendakaria bera ere jarri zen, nahiko modu xelebrean, tira, zer pentsatu ematen du gutxienez. Baina ze ikusik du honako gaurkoarekin. Hori da, Kutxabanken estruktura zalantza jartzea, bertan beratxe orokor bat egiteko lehen zabera izan duen moduan. Baina gaurkoarekin ez du horrek zer ikusirik. Bai, baduka, ari naiz esaten, kutxan transformaziorako borondate horiek, borondate formal horiek, erabaki horiek nahi baldin badezu, berezitasun ilun batzuk badituztela, gutxienez. Eta Mikel Cabiecesen kasuan, Mario Fernandezen kasuan, inkluso nulidadea ere ekarrezaketen, inkompatibilidadeak medio, inkompatibilidade nabarmen bat zegoen hor, kontrolatu etzana, edo etzena kontrolatu nahi izan, eta horrek erabaki baten nulidadea ekarrezake. Igual, ni bakarrik komentariotxo bat, Xaiberrek esan du, iruditzen zait oso garrantzitsua esan duzula hasieran konfiantza. Eta hain zuzen ere hori da gero galtzen danean, berreskuratu ezin dan zerbait urtetan. Hain zuzen ere, krisi honetan gertatzen ari dana, maila neko orokorrean, eta kasu honetan ere arriskuan ikusten dana, ez bada argitzen, ez badia gauzak behar bezala aurrera eramaten, zalantzan jarri duzu adibidez ikerketa batzordearena, nik ez dakit kontua da, oso lotuta dagoela, herritarrek gero bere finantza entitateetan eduki dezaketen konfiantzarekin gatazka hau. Ez da bakarrik gizon batek irregularidade bat o delitu bat egin dula, nire ustez. Eta orduan, ni bakarrik, hori, iruditzen zaidala, ez zaigula inorri interesatzen, horrelako galera sortzea, Kutxabank bezalako entitate batean. Klabea iruditzen zait. Eta hori neurtezina da, Nik ez nuke lasai tratatuko gai hau. Ez, baina, edo zein kasotan, niri iruditzen zait, horrelako gauzak gertatzen dira, zoritxarrez, eta horrek ez du erabat anulatzen, hain zuzen ere, herritarrek Kutxabankiko duten konfiantza maila. Ziur nago, zeren eta ekintza bakarrean ez duelako urteetako ibilbidea bertan bera botatzen horrelako gauza batek. Horrek ez du esan nahi mesede egiten dionik, ez? Kezkatzen dagoen argumentua bestea da. Kezkatzen dagoen argumentua da ezker abertzaleak erabiltzen duen argumentu hori, ez? Eta da esatea, begira, prozesu honetan privatizazio prozesu bat eman da, ez da egia, privatizazio prozesu horrek sistemikoki sortzen du korrupzioa, eta beraz, prozesu horren alde egin duten horiek daude korrupzioaren muinean. Argumentu hori ez da bakarrik insosteniblea dela. Ez da, gure herriaren kontrakoa zuzenean. Eta nik hori inondik inora ere ez dut onartzen. Korrupzioaz ez dugu hitz egin. Baina, sugeritu egiten da. Zuk egiten duzun tesia sugeritu egiten da. Ez, korrupzioaz... Zene, borondateak erostea da korrupzioa. Eta hori zuk aipatu duzu. Orduan, nire iruditzen zait, hori ez dela onartzen. Inkompatibilidad zertarako ezartzen dira eta inkompatibilidade hori permititu eginda. Eta hori bai ez dela onargarri. Eta ez da onargarri zuzen bidean. Osea, gauza serio bat azari gara. Hortaz ados gertatzen dena da zure tesian badago elementu bat izugarri arriskutsua iruditzen zaidana. Eta da, identifikatzea eraman den prozesuak hain zuzen ere sistemikoki horrelako gauzak sortzeko baldintzak sortzen dituenak. Eta ni horrekin ez nago ados. Bai. Baina hori niretzako gauza nabarmena da, zergatikan, beraien burua aukeratzen duten 15 personaz ari gehalako. Inorrei konturik ematen ez zioten, inorrei konturik ez balin bazaio ematen, lehen bezero eman bartze zaien, entidade publiko eman bartze zaien, gaur egun etzaio inorri eman behar. Orduan, hori da, Europar kontestuan, da oso gauza berezia alderdi negatibotik, noskiz ez dago inun horrelakorikan. Gurean bakarrikan. Zergatik gertatu dan, egin duten galdetu beharko zaie. Baina hala ere ez nuke nahi desbiatzerik hortaz. Nahi nukena da, momentu honetan daukagun arriskuan zentratu. Erantzukizunak badira, argitu beharko dira parlamentuan edo dagokion lekuan, zebila labitiak berak ere ikerketa bat egitea ez legoke gaizki eta argitaren batea. Baina momentu honetan daukagun arazorik handiena da, privatizazioaren, hau da, akzioak saldu beharraren arriskua, erregulatzailea etortzea eta esatea, saldu. Eta hori da arriskua, eta hori ebitatzeko moduak badaude. Esan dut, foru aldundiaren, Gipuzkoako foru aldundiaren aukera. Espaldin bazaio gustatzen norbaiti, beste aukera batzuk ere badaude, gu plantatu dugu behin baino gehiagotan kredito kooperatiben aukera. Hau da, eta ziur askoz gehiago ere badaude. Orduan, bide horiek aztertzea da, zertarako eta gurean mantentzeko, akzioak ez saldu behar izateko. Eta baita ere, gobernantza eredu transparenteago bat izateko.
gure banku honetan, Kutxabanken. Eta hartara iritsita ere, ez zen izango haintxarra akzioa saltzea. Esaten duzu akzioa saltzea hori deabrua balitz bezala. Bueno, akzioa saltzea. Gian puntu horretara iritziko gara, ez dakit. Nik ez dut nahi, baina bueno, iritsita ere, zergatik haintxartzat hartzen duzu. Haintxartzat hartzen dut, kontrola Banku galtzea... pribatuak ez dira deabruak, bai, ez da. Kontrola galtzea ekarriko lukelako. Hau da, badakigu Euskal Kutxek ze ekarri dioten herri honi, beste inolako bankok ekarri ez diona eta herri honekiko izan duen konpromisoa, hori badakigu zer izan den, eta privatizatzeak, banku pribatuek edo eskema pribatuetan funtzionatu duten bankuek, ez dute ekarri neurri horretan, ez da? Eta Urkulluk berak, parlamentuan gainera, esan egin zuen, baztertu egiten zuela, Mario Fernandezei gainera hor zuzendu egin zuen Mario Fernandez eta belarretik tirakada handi bat egin zion, eta ni neu behintzat asko postu nintzen, parlamentuan esan zunen, akzioen salmenta baztertu egiten zela. Martxelo Otamendiri egingo diogu tartea, Berriako zuzendariak gaur egin digun hausnarketa entzungo dugu, eta pixkanaka gaurkoari amaiera ematen hasiko gara. Horren dela utzi, bi epai izautu ditugu Euskararen inguruan. Aurrenekoan epaileak esan dute, Gipuzkoako aldundiak ezin diola diru laguntzarik eman, diru laguntza publikorik eman, Salvador ikastetxeari, alegia zehazkak lapurin daukan ikastetxe handi horri. 6.000 euroko laguntza eman zion, eta esan dut ezin dela eman ez daukalako hortarako eskumenik. Bueno, denot badakigu Euskal Herriko erakunde publikoak diru laguntzak emate dituzela Euskal Herritik kanpo, askotan eskolak egiteko eta bestelako diru laguntzak emateko, bai Saharan, bai Zentroamerikan, Ego Amerikan, eta nahi gainera oso ondoritzait solidarizatea eta gure zargetatik diru zati bat, txiki bat, joatea gu baino okerrago dauden herri horien garapena bermatzeko. Baina Gipuzko Diputazioak izan bali diru hori eman Salvador ikastetxeari, zer egiten dugu korrelako egitura batean, egitura instituzional batean. Zerratik gaude gu horrelako egitura batean, espalin badugu horrelako egiteko aukera. Eta bigarrengoa da, hau ere epailen erabaki izan da, Donostiako udalak nahi zuen baldintza izatea hiriburuetako autobusetako gidari izateko euskaraz jakitea. Eta hori izatea baldintza. Baina epaileak izan dute hori diskriminatzailea dela, eta orduan Donostiako udalak izan duela jarri arau hori, alegia, gidariak euskaraz jakitea, hiriburuetako gidariak euskaraz jakitea. Ez palin batu euskaraz jakin behar, hizkuntza jakin behar dute. Izan litezke mutuak, izan litezke hiriburuetako gidariak mutuak, eta ezin badira mutuak izan, ordu hizkuntzatik hitz egin beharko dute. Eta Donostian hizkuntzatik hitzeketan euskaraz hitz egin beharko dute, gazteleraz ere bai, gazteleraz hitz egin beharko dute eta euskaraz ere bai. Baina ezin balin badira mutuak izan, euskaraz jakitea derrigorrezko kontu bada. Martxelok jarritako adibeetako batean, hain zuzen ere Carlos Urquijok jarritako salaketaren arabera ebatzi dute auzitegiek, eta gaur hain zuzen ere Carlos Urquijok Mungiako alkateari esan dio legea bete egin behar dela legeak. Mungiako alkateak ongi dakizun bezala dimisioa eman du Espainiako bandera ez jartzeagatik. Labur bilduz. Itziar zuri begiratu dizut. Zeri begiratu, ez, bai, albiste hori oso gainetik entzun dut, baina, bueno, uste dut, bere aldetik koherentea dela, eta, ez dakit, Mungiako handik ekarri dute, Martxeloenari tiratu nahi. Bai, Mungiakoa zarin ditzan, Bai, ez esan dut Mungiakoa hori hain bururatu zaida. Bai, eta, irudi batzuk ikusi ditut, egia esan, nahiko unkituta edo bintzat oso ikusi dut zehola, ez minduta edo, bai. Xaber? Bueno, nik ere uste dute Mungiako alkateak bere kontzientziarekin jokatu duela, eta, errespetatzekoa eta gainera oso jende gutxi egiten duena herri honetan, edozein alderdi politikotekoa izan da ere, ez? Beraz, koherentziarekin jokatu dut, uste dut hori txalotzekoa dela. Martxelok egiten duen hausnarketa sugerente hortan, hori evidentzia bada. Evidentzia bada adibidez, gure herriko hizkuntzak ez daudela maila berdinean. Sistema konstituzionalak ezartzen du euskera gazteleraz jakitea behartuta daudela, Espainiako estatuaren kasuan, eta euskera jakitea eskubide bat da, baina ez zaude behartuta. Eta garbi dagoena da, adibidez, zuke iparraldeko ikastola bati diru laguntza bat eman nahi balin badiozu, tipo hontako arazoekin topatzen zarela. Hori evidentzia bada. Kontua ez da hainbeste evidentzia hori mai gainean jartzea, bezik eta evidentzia horren aurrean zer nola jokatzen dugun. Eta garbi dagoena da, bi gai importanteak dira. Hizkuntzarekin lotuta daudenak, bat hizkuntza gizarte
zibileko eskubide bezala, eta bestea hezkuntza sistemari dagokiona. Nik hor posizio politiko garbi bat daukat. Nere ustez, Euskal Herrian gai hoien inguruan antzera pentsatzen dugun herritar, eragile, alderdi politikoek lankidetza amankomun bat egin behar dugu, eta juridikoki posible ez balin bada ere, gizarte baldintzak sortu behar ditugu hori horrela izan alizateko. Alegia, fortzatu egin behar da, legea, alik eta gizarte sare zabal eta indartsu batekin. Mungiako alkatearenak adibideak balio du, hau hobeto ilustratzeko ez. Mungiako alkatea bakarrik balin bada, Espainiako banderare jartzeari uko egiten diona, berak bakarrik, orduan Espainiako estatuak 1000 baliabide ditu, hain zuzen ere hori egiteko. Orain, Euskal Herriko, edo Euskal Erkidego Autonomoko, edo Hego Euskal Herriko alkate guztiak ados jartzen balin badira, jokabide berdina izateko, orduan arazoa ez daukate alkate horiek, arazoa Espainiako estatuak ere badauka. Eta orduan, hor neurri handi batean dagoena da, gizarte indar handi bat sortu beharra, Martxelok aipatzen duen egoera horri, buelta eman nahi balin bazaio eta beste baldintza batzuk sortu nahi balin badira ez. Bai, nik azpimarratu nenuke batez ere Urquijoak egindako helegitearen ondorioz zein izan den ebazpena, alegia Gipuzkoako diputazioak ez aukerarik ematea iparraldeko ikastolak finantzatu ahal izateko. Gogoratu behar da urte askotan eta oraindikan ere Eusko Jaurlaritzak finantzatu egin dituela zuzenean iparraldeko ikastolak. Zer gertatu da, momentu bat iritsi da, non Frantziako instituzioek begitxarrez ikusten zuten hegoaldeko erakundeak izan daitezela udaletxeak, diputazioak edo Eusko Jaurlaritzak zuzenean entidade pribatuak finantzatu ahal izana, zeren horiek ez zaukaten kontrolik. Horren ondorioz negoziaketa prozesu bat egon zen, eta orain hitzarmen bat dago Frantziako erakunde publikoan eta Eusko Jaurlaritzaren artean. Urtero hitzarmen bat sinatzen dute, alde bakoitzak diru kopuru bat ematen du, eta gero elkarrekin erabakitzen dute diru hori norantza doan. Eta zati bat sehaskaren zat doa. Orduan, hor argi dagona da, kontua izango litzatekena da hori instituzionalizatzea, zen horrek ahalbidetuko luke, bai diputazioen kasuan eta bai udaletxeen kasuan, finantzamentu hori egin ahal izateko, baina horrek ez du kentzen, desobedientzia zibilaren bidea ere aukeratu daitekenik, eta biak osagarriak direnik. Baina argi dagona da, hori iraganean eginda, eta Eusko Jaurlaritzak urte askotan egin duen gauza bat izan da, eta gero instituzionalizatu egin da, konbenio bat izenpetu izan da. Orduan, soluzioa zein da, zuzenean, Gipuzkoako diputazioak, Frantziako, eta hor dago, Euskararen ofizina publikoa, horrekin hitzarmen bat sinatzea, eta horrek ahalbidetuko luke zuzenean diru hori eman ahal izatea sehaskara. Barkatu idazu, desobedientziarena beste modu batetara formulatuta, klaro, diru laguntzak ematerako kasuan, hor ez dago hainbeste inoko arazorik, baizik eta bilatu daitezkelako mekanismo legalak, gaurko marko juridikoan hain zuzen ere, diru laguntza horiek bideratu ahal izateko. Eta ni gogoratzen dut, Gipuzkoako Foru Aldundian egon ginenean, bazirela horrelako mekanismoak eta aplikatu zirela, ez bakarrik iparraldera, baizik eta Nafarroara. Orduan, batzuei ere hori ere ez zitzaien gustatzen, ez? Baina beste arazoa larriagoa da. Zer egiten duzu Donostiko autobusetako gidariekin? Zezuk lege baldintzarik ez daukazu hain zuzen ere, bideratu ahal izateko han dauden pertsonak euskeraz jakitea. Hor, bilatu beharra dute mekanismoak hain zuzen ere legetik haratago hori praktikan horrela gerta dadin. Ze bestela benetan gure zerbitzu publikoetan arazo serio bat daukagu, eta gizartean hizkuntzak behar duen babes maila hori eskuratzeko nahiko baldintzarik ez duzu sortzen. Eta hor ziurrenik, lege adostasunak baino, gizarte zibilean topa ditzazkezun jarrera eta indar metaketak balio handiagoa daukate hortara iritsi ahal izateko, ez? Baina horrek ere muga dauzka, gaur bertan ikusi da Eusko Jaurlaritzak argitaratu duen txosten bat, non erakusten duen komertzio pribatuen 10-etatik 2 soilik bermatu egiten dituztela Euskaldunen eskubide linguistikoak. Horrek erakusten du azken finean, incentiboak eta gomendioak eta dei egiteak horrek... Berezia da sistema publikoa eta elementu pribatua. Hori da, interesa dauka, baina bere mugak ere badauzka. Eta hor, zuk esan duzun bezala, arazoa legala da. Alegia, konstituzioa eta Gernikako estatutua ikusten delarik, euskarari dagokionez da ikasteko eskubidea, baina ez obligazioa. Eta diferentzia
diferentziak txikia dirudi, baina dena baldintzatu egiten du. Eta hizkuntza politika guztia baldintzatu egiten du. Galder. Bueno, dena lanik, ohar bat oso ikusten ari naizelako gatazka sortzen denean hizkuntzarekin lotuta asko nahastu daitekela jendea, eta gainera retxazo handia sortu. Eta gogoratu, martxan daukagun hizkuntza politikako plana, ia alderdi guztien adostasunarekin martxan dagoela, eta horren aurrian ez dut uste ikuspegi politikotik behintzat, zer dagonik nolabait horre indarrez ezarrita. Hain zuzen ere hori dalako gero sortzen da iruipena, transmititzen da arazoa gizartean. Baina era berian, Xabierrek esan dunarekin lotuta iruitze zait, orain igual luze itzingo beharko gonduke hizkuntza politikaz, baina nire ustez, ez badegu bereizten alde batetik maila politikoan egin bardan lana eta adostasunarekin, eta nik uste bide hori ala behar dula eta hor aurrera pausoak eman, alde batetik hori eta bestetik gizarte mailan gure kultura, gure identitatea nola kutsatu, nola erakarri, nik bereiztu ingo nituzke. Eta gaur egun nire ustez lotuegi dauzkagu eta horrek izugarrizko nahasmena sortzen du. Motivazio izugarri desberdinak egon daitezke hizkuntza bat erabiltzeko dautatzeko. Eta horren aurrian azkenean herritarra dago. Zer erabili behar du, esate baterako autobus gidariarekin. Presio hori sentitu behar du, autobus gidariak ez dakitzen bat jendek euskeraz eskatu diolako esate baterako. Hori da tesi bat, ezta? Bai, baina, horretara nola iristen zea. Nola iristen zea. Azkeneko 2 minutuak Galderrentzat. Mila esker. Bueno, oso labur, 3 gai hauei buruz. Mungiako udaletxean gertatutakoari buruz, esango nuke, alkatesa honek egin beharko lukeena, esango zen, Espainiako bandera jarri legeak hala diolako. Eta gainera ez dut ulertzen, zergatik apelatzen duen kontzientziari gai formal batean. Hau gai formal bat besterik ez da, eta legeak hala dio, eta egin beharko luke. Nik ulertuko nuke giza eskubidei lotutako gai edo kontu batekin, kontzientzia erabiltzea argudio bezala, ez? Baina kasu honetan ez dut ulertzen, benetan. Beragian ez da Espainiarra sentituko, baina bueno, estatu Espainiarran dagoenez eta legeak hala dionez, jarri beharko luke. Gero, finantzaketari buruz, Frantziako ikastolen finantzaketari buruz. Eske, bai, duela urte pilo bat hau holan egin da, baina ni inoiz ez naiz ados egon honekin. Hau da, ez dut ulertzen zergatik Espainiako estatuak edo Euskadi edo Euskal Autonomia Erkidegoak finantzatu behar dituen iparraldeko Frantziako ikastolak. Hau da, Frantziarren... Bai, baina Frantzia da eta hau Espainiar estatua da. Barkatu, bukatu nahiko nuke. Ez dut ulertu inoiz eta orain ere ez dut ulertzen. Beraz, ez nator bat Martxelo Otamendik esan duenarekin. Eta azkenik, autobus gidariak mutuak izan daitezke, zergatik ez? Zergatik ez? Mutuak izan daitezke. Ezke horret dago, iparraldean dago, horrari gera komunitate linguistiko batetaz hitz egiten ari. Horrez gera hitz egiten eremu politiko administratibo ezberdinetaz. Nafarroan euskalduna daude. Baina eske, dirua eredu administratibo eta politikotaz dator. Nik proposamen bat egin nahi dut hizkuntzarekin lotuta eta aldatuko dut guztiz, hemen hitz eta nolabait PP alderdiko bat pentsona dagoela kontutan hartuta. Nire ustez, buelta bat emango beharko genioke gaiari. Eta bai euskera, katalana eta galegoa Espainian erakutsi. Horrek hurbilduko gintuzke, edo behintzat aukera eman. Dago, ez jakintasun bat, bozorrek asko aldatzen du. Leheno Erasmusi buruz hitzen dugu, eta ez dakit noaino iritz jun behar dugu ezagutza beste kultura batzuk, eta guztiz ados nago horrek asko aberazten duelako. Baina Espainian bertan, egoera penagarria da zentzu horretan. Bukatu dugu. Kiefek eta matxinoek suetena adostu omen dute, eta agentziak oraintxe bertan esan duenez, bihar garrantzia handiko goi bilera izango da Ukrainaren etorkizunaren inguruan, asko egongo litzateke Ukrainari buruz ere hitz egiteko, hartu daitezken erabakien inguruan eta abar. Ukrainiarrek bereiek zer dioten ere bai, Ameriketako Estatu Batuek armak emango ote dizkien esan duenean, izoztuko ote dan nolabait bertako egoera, eta izozte horrek etorkizunean zer nolako emaitzak izango ote dituen. Lisboa, Vladivostok ardatzaz ere hitz egiten da, beraz penta beste pare bat azpimarra egiteko emango.